Bueno, hasi egingo gera bigarren zatiarekin. Mil esker hain formal etortzagatik, kafearen tentazioa gaindituta. Después de conocer las experiencias... Lehen partean ezagutu ditugu, ze esperientziak dauden gai honen inguruan, batzuk behintzat. Orain sakondu egingo dugu pixka bat, eta ezagutzan sakonduko dugu haur zaurgarritasunean. Alde batetikan, ikusiko dugu ze diagnostiko egingo genuke haur zaurgarritasunaren inguruan, eta beste alde batetik ze lan egin beharko lirateken hori begira. Horretarako, hemengo sofan administrazio publikoko 4 ordezkari ditugu eta entitate sozialekoak. Luzia Torrealda ditugu, aniztasunerako eta hezkuntza inklusiorako zuzendaritza, Eusko Jaurlaritzan, Elsa Fuente, UNICEF-eko koordinatzailea Euskadin, Susana García, haurtzarotar sanitarte zerbitzua Gasteizko udala, Mikel Carrasco Fernandez Astialdi sarekoa, 14 entitateren elkarteren sarea, aisialditik interbentzio egiten dutenak, Irune Muguruza, familia eta haurren zuzendaritza Eusko Jaurlaritza. Ella es directora de Protección a la Infancia. Haurren, babeseko, gizarte inklusioko eta emakumeen aurkako indarkeria matxistaren arretarako zuzendaritza Gipuzkoako Foru Aldundia. Esaten ari nintzen bezala, 2 bloke egingo ditugu txandaka. Hizlari bakoitzari emango dizkiogu 5 minutu, galdera berari erantzun dizaioten beren ikuspegitik, eta nonbaitetik hasteko erakunde sozialetatik hasiko gara. Bueno, Belen Elsa, nahi duzuen bezala. Nola ikusten duzue egoera haur zaurgarritasunari dagokionez? Aldaketa sozialik gailenduko zenukete zuen ikuspegitik? Lehenik eta behin eskarrak eman zuei jardunaldi honetan parte hartzeko gonbidatu nazuelako, eta baita ere gaur hemen zaudeten entitate guztiei esku hartze zuzen egiten duzuelako. UNICEF-entzat funtsezkoa da, ze sentsore gisa erabil dezakegu, eta horrela jaso egiten ditugu hainbat errealitate UNICEF-etik zuzenean ezagutzen ez dugunean. Eta, bueno, modu orokorrean hitz egingo dut, erronkei buruz hitz egingo dut. Eta horrela paradigma berri bat sartuko dut, nire ustez guztiz beharrezkoa dena gaur hona ekartzea. Eta komentatu nahi nuke. Haur eta nerabezaroen lege berria, otsailekoa, mugarria handia dena, eta erakunde sozialetatik zeinaren eginkizuna haurren eta nerabeen eskubideak babestea den, eskarrak ematen dizkiegu erakunde publikoei, bermatzaileak baitira haurren eta nerabeen eskubideetan. Eusko Legebiltzarrean onartu zena izan zuen adostasun mailarekin. Lan zaila izan da, baina urrats bat eman dugu aurrera. Aurren 1989ko aurren konbentzioarekin bat eginik. Urrats bat ematen ari gara. Aurrak subjektu oso, eskubidedun osoak dira. Baina orain jadanik lege bat dugu. Eta horrek erakusten digu lege honetan jasotako printzipio guztiak, programa eta ekintza guztietan ezar daitekela. Beraz, horregatik gure erronka da makro lege hau ezartzea eta ahalik eta bizkorren. Hain zuzen ere aurrak hazten ari dira, orainaldia dira, baina etorkizuna. Hori izango litzateke lehen erronka, eta hori da lehen paradigma aldaketa. Haur zaurgarriei dagokienez, eskubidedun subjektuak izatetik, horrek garamatza interbentzio hori baloratzea, hau da, onuradun izatetik, parte hartzea zuzenean. Legeak ikuspegi bat jasotzen du. Haurren parte hartzea
Garapen zabala du legean, baina funtsezkoa da. Nik uste dut horrek urrats bat gehiago ematen duela. Ekimen asko komentatu dira jadanik hemen, eta guztiz garrantzitsuak direnak, hau da, funts demokratiko bat behar baita oinarrian, eta aurrak ahaldundu egin nahi baititugu eskubidedunak izan daitezen, eta erabiltzaten eskubide horiek. Ezakit jarraituko dudan erronkekin lehen bloke honetan, bai, ere bat ados gaude eta berriz ere legeak indartu egiten du aspaldidanik esaten genuen zerbait. Hau da, babe subjektu izatetik ekintza erreakziora pasatu gara. Hau da, kalte bat zegoenean erreakzionatu egiten genuen. Egon dira beste proiektu batzu, baina modu orokorren ez hitz egiten. Legeak mahai gainean jartzen du premia, prebentzioaren premia. Hau da, gure politikak eta gure ekintza programak indartu egin behar dute prebentzioa. Hau da, interbentzio goiztiarra beharrezkoa baita. Nik, eta utziko didazue horrela esaten, ni kontzeptu baten zale amorratua naiz, legean jasotzen da. Hau da, babesik ezaren ematen zaion begirada. Eta kaltea egin aurreko horri. Horretarako, analisia sakonak egin barretugu arriskuen inguruan. Datuei buruz ere hitz egin dugu. Datuak beharrezkoak dira. Datuak izateak evidentziak ematen dizkigu eta martxan jartzen gaitu beharrezko lana egiteko. Eta hori ere legean jasota dagoena eta funtsezkoa, eta errepikatu eginda koordinazioa. Hori funtsezkoa da, baina baliabideak optimizatzeko eta aurra zentroan erdigunean jartzeko ekintza guztietan, gure politiketan, eta beraz erakunde arteko koordinazioaren garrantzia azpimarratu nahi dut. Kompetentzien mundua oso konplexua da, baita, eta mugatu egiten ditugu hainbat ekintza. Eta horretarako aurrera egin behar dugu kompetentzia horietan koordinazio handiagoa lortuz erakundeen artean, sailen artean, baina baita erregileen artean ere. Ari gara erantzukizun partekatu bat buruz hitz egiten. Gauza asko jarri dira mahai gainean. Hau da, berriz ere indartu nahian batez ere arlo komunitarioa. Baina ari gara eragile desberdinen arteko koordinazio lana, lan publiko soziala, non erantzunkidetasun hori asumitu behar dugun guztiz funtsezkoa baita bermatu ahal izateko zeharkakotasuna egon badagoela, bai eskubideetan eta bai beste hainbat arlotan ere. Adi ongizate emozionalari aipatu dugun eta jaso egindaleen parte hartzen. Garrantzitsua dela behar bada eta berriz ere prebentzio politikekin lotuz, hau da, buru osasuna zer garrantzitsua den, baina arago joan behar dugu. Ez dugu zai egon behar, hau da, ez dugu diagnostiko baten gainean hitz egin behar besterik gabe, baizik eta ongizate emozionala zaindu behar dugu horren artean. Horiek ez baldin badira hartatu momentuan, iristen da momentu bat non egoera larriak egoten diren denodak egon. Ingurune seguru bat proposatzea edo bilatzea aurrentzat. Aurretan erabe eskubideak babestea. Egoera fisiko atsegin sozial komunitario bat egoteko ingurune digital horretan non arautu eta landu egin behar dugun eskubideak bermatzeko arlo horretan. Ingurune seguru horiek adineko pertsona helduekin, kontziente eta arduratsuak direnekin modu koordinatuan larengo dutenak eta batez ere aurrak partaide egin. Aurroiek prestatu egin behar ditugu, hori ere entzun dugu. Partaidetza prozesuak abian jartzen ditugunean kalitate handiagoa izango dute prestakuntza ere eransten badiogu. Baina funtsezkoa da aurren parte hartzea. Eta bermatu behar dugu aukera berdintasuna eta baita ere baliabideetara iristea. Baliabide egoki, espezializatua
proiektuak beti ere unibertsaltasunetik hasita, baina baita ere ekitatean oinarrituta. Batez ere haur zaurgarrienetan barkatu, baina mikrofonoa erabili behar dute guk itzuli ahal izateko. Espazio hau erraztegatik. Bueno, como acabáis de decir, ya después de... Berak esandako guztiaren ondoren ez dut besterik eranzteko. Besterik gabe gauzatxoren bat azpimarratuko nuke. Astialde saretik, sarean gaudenak, 80 aizia eta astitaldetik, prestakuntza eskolan hainbat erronka ditugu. Hain zuzen ere, erakusten dutenak ze helburu ditugun eta zer lortu nahi dugun proiektuekin, nerabekin, aurrekin eta familiekin eta komunitatekin. Eta guk lana egiten dugun udalerritan. Ardatzetako bat inklusioa da. Zaurgarritasun egoeran dauden aurrak erronka oso handia da eta behar bezalako erantzuna eman behar zaio. Eta Astialdi sarean dinamizatzen dugun proiektu guztietan diseinatu egiten dira ikuspegi horretatik, haur zaurgarrien ikuspegitik. Elsak esan duen bezala, haur eta nerabe legea dugu, otsailean onartuta, gazteria legea eta hezkuntza legea. Eta adin gabeak eskubidedunak direla jotzen da legeetan. Baina baita ere, hezkuntza aisia oso funtsezko zutabea da, beraz kontutan hartu beharrekoa. Eta astialde sarearentzat 6 dokumentu daude mugarriak direnak. Barakaldoko adierazpena 2018an, hemen egintzen lehen batzarrean, baita ere 2023an astialdi legea eta gaztialdi sarea ejakerekin batera sortu dena, baita ere gure hezkuntza erronka gaztialdean eta denbora libreko planak Eusko Jaurlaritzatik, Astialde sareen plan estrategikoa Euskadiko aisia bultzatzeko eta proposamen bat alderdi politikoei egin dioguna azken legealdian 16 ibilbide gazteria aurrak eta astialdia lantzeko. Astialdi saretik hainbat engako ditugu. 11 ditut, baina elsak batean bat aipatu duenez, gainetik pasatuko naiz. Desberdinkeria desagerraraztea. Eta baita ere oinarrizko beharrak ez asetzea. Elikadura, hezkuntza eta inpaktu zuzena du pertsonen ongizatean. Ekitatearen sarbidea. Haur guztiak beren egoera zein dela ere programa horietarako sarbidea izatea. Eta gai ekonomikoak ez dela eragozpen izan. Baita ere, jarduerak eman berri erantzuna haur guztiek ikuspegi sentibera haurtzaroan mota oro dagoelako. Eta aniztasuna ere kontutan hartu behar da ingurune seguru bat sortzeko denontzat. Eta abusua eta horrek guztiaren prebentzioa. Neska mutil zaurgarriak behar bada joera gehiago dute bitarkeria hori sufritzeko. Eta beraz, arreta goiztiarra beharrezkoa da eta baliabideak ere izatea eta tresnak ematea horrez askotan hitz egiten dugu talaia batetik, baina haiekin batera lan egin behar dugu. Beren garapen pertsonala egokia izan dadin. Guretzat hezkuntza aisia funtsezkoa da. Hau da, lotura bat zor dadin haur hoiekin, egiten duten lanekin, aisiaren bitartez, jolasaren bitartez ikusten da ze behar dituzten, ze kezka dituzten eta emaitza eman hezkuntza aisiatik zerbitzuen kalitatea eta prestakuntza. Kalitatezko zerbitzuak berritugu. Eta horretarako kalitatezko prestakuntza bat izan behar dugu. COVID-a izan zen inflexio puntu bat, baina egokitzen joan behar dugu errealitate horietara guztietara erantzun egoki bat emateko sortzen diren egoera guztietan adimen osasuna, ongizate emozionala, haur zaurgarriak, egunero ikusten dituzten egoerak direla medio joera gehiago dute esperientzia traumatikoagoak bizitzeko eta beren garapen sozial eta emozionala zailagoa da. Beraz, badira zerbitzuak, baina horietako gehienak eskuraezinak dira eta ez dira nahikoak. Beraz, aktibatu egin beharko lirateke sektore arteko koordinazioa. Funtsezkoa da
eragileen artean koordinatzea erakundeak, hezkuntza ez formala, ekimen pribatua, koordinazio horiek maksimitazatu behar ditugu, inpaktua izan dezan haurtzaroan, eta hezkuntza kidegoa, familiekin, eskolakin, eta ekintzek arrakasta izateko gurasoek etorri behar dute, aurrak etorri behar dute, hezitzaileak, kidego osoa aliantza komunitarioak sortzeko. Eta benetan inpaktua izan dezan, eta haiei eman beharreko erantzunak koordinatuak izan daitezen, eta azkenik egokitzapena. Aldaketa etengabean gaude, berritu egin behar gure metodologiak erantzun hori emateko. Labur bildu. Nik uste dut ikuspegi integrala behar dela pertsona erdian jarri, ez bakarrik beharretatik, baizik eta zergatik ematen dira zergarritasun egoera horiek. Eta pertsona erdian jarri, bere autonomia lan egin, bere alduntze pertsonala, berriz ere zaintza komunitatean eta referentzia asko pertsonekin. Familiak, ahaldundu behar dira gurasoak, hezitzaileak, begiraleak, eta beti ere zeharkakotasunez, sarean lan eginez, eta denok elkarrekin lan eginez. Eskerrik asko, Mikel. Susana, ondirutzen bazaizu, Gasteizko udalera joango gara. Nola ikusten duzu egoera, ze larrialdi dituzuen? Bueno, eskerrik asko gonbidapenagatik eta pixka bat lankideak esan dutena azpimarratuko nuke. Beti ere guk ditugun datuetan oinarrituta gure departamentuan, Gasteizko udalean, 2021 diagnostiko azterlan batekin genuen aurren eta nerabeen egoera aztertzeko 2023an berritu dugu. Datuak errepikatu egiten dira pixka bat. Eta zifra batzuk jartzearren, hemen komentatzen ari diren gauza batzuen artean, eta hau ez bakarrik Gasteiz barruan, baita beste loko batzuetan ere gertatzen diren gauza dira. Harrera eman momenture baten, eta atentzio aterretakoa jarri, atzerrian bizi diren aurrak, bere integrazioan eta ze harrera egin diezaiek egun aurroiei eta familiei. Gainera komentatu da jaiotze tasarena, jadenik eza piramide bat. Uste dut gaur albiste bat atera dela, esaten ari omen dira aur gehiago jaiotzen ari direla, azken hilabeteetan Euskal Herrian. Albiste hona da, baina jaitsiera nahiko handia gertatzen ari da. Gero badago alderdi garrantzitsua familiei dagokienez, aniztasun handia dugu familien artean. Beraz, aztelan horretan ikusi dugu 4 haurretatik bat bizi dela familia nuklear tradizionalea ez den familia batean. Familia mota asko daude gaur egun eta aldatzen ari dira ere familia horiek duten beharrak, eta hori erronka bat da. Etorkizunari begira, azterlan horretan ere datu bat ematen zitzaigun. Kontziliazio arazoak, hau da, lan egiteko orduan, haurrak zaintzeko orduan, eta bereziki emakumeen kasuan, gizonezkoan kasuan baino gehiago. Eta agertzen da datu bat, uste dut ikusten ari garena pandemia bi esker, berdinen arteko tratu txarra. Gasteizen, joan den urtean, 2023an, 3.000 haur ziren tratu txarra bizi zutenak eskola jazarpena. Ez da bakarrik gertatzen hezkuntza arloan, baizik eta beste arlo batzuetan ere. Pobreziari dagokionez hemen aipatu da, uste dut gai horrek eskatu egiten gaituela asko, eta horren ondoan etxe bizitza. Ez bakarrik etxe bizitza bat eskuratzeko aukera, baizik eta azpi etxe bizitzak, infra etxe bizitzak. Horrela bizi batera familia asko. Eta baita ere belaunaldien arteko transmisioa pobreziari dagoen. Haur horiek baldintza horietan prekario horietan azten hasi dira, eta ze eragin izango du horrek beren bizitza osoan zehar eta helduaroan. Adimen osasuna, horreri ere ikusi da, komentatu dugun azterlanean, eta aurroek, zerbitzuen ikusten ditugun aurroek, ez dugu bakarri prebentzio lan egiten, eta partaidet eta promozioan baizik eta familiaren arretan,
babesik eza, ikusten bezaile badaude aurrak kalera ateratzen ez direnak kalean zegoen aisia etxeran sartu da, eta aisia hori oso lotuta dago gailu digitalekin, etxean gelan itxita egotearekin. Beraz, kalea berreskuratu egin behar da, modu partekatuan. Eta gainera, elikadura, ohituraetan asaldurak ere antematen dira, asko kezkatzen dute gai horiek. Eta gero, modu positiboan, zerre positiboa balin badu, da gaur egun dagoen sentiberatzea, osasun adimenean, adimen osasunean aur eta neraben artean. Gainera, teknologia berrien inpaktua aurretan neraben artean eta online jokoak areagotzen ari dira, abusua badago. Aurretan neraben erdiak esan ziguten konektatuta daudela internetera 2-4 ordu egunero, benetan astakeria hutsa. Eta hori erronka handia dugu. Gero parte hartzearen arazoa legeak jasotzen dute, denok dugu hor barneratuta landu beharrekoa. Baina azterlan diagnostiko horretan aurrek esaten ziguten aurrek parte hartzeko gai ikusten dutela bere burua. Baina gainera esaten ziguten ez dutela pixka bat horren emaitza ikusten. Inplikatuta dauden erakundearetik, bai, guk uste dugu gaikerela parte hartzeko, baina pentsatzen dugu ez digutela entzuten, ez gaitu zela entzuten. Beraz, hori da guk aurrean dugun beste erronketako bat. Eta, babesek esari buruz, Elsak esan duen bezala, hobetu dugun modu goiztiarrean detektatzen eta esku hartzen. Baina egiten dugun parte hartzean ikusten dugu babesik eza kasu larriagotzen ari dela. Beraz, babesik eza gero eta larriagoa da eta indartu egin behar dugu erakundeen mailan. Hau da, familia harrera, egoitza harreraren ondoa ze ikusi dugu, gailendu egiten dela, ikaragarri egoitza harrera, familia harrera baino. Eta, uste dut hau dela guztia. Belen. Gipuzkoako Foru Aldunditik ze behar nagusi ikusten dituzue? Eguardian denoi, eta eskerrik asko, egotagatik ordu honetan, hemen, ze ostirala izan da, ikustea sala bete-betea, pues la verdad es de agradecer. Eskerrak ematekoa da. Ezak ez gelituko zaidan kontatzeko. Ze ja guztia esan duzue, albiste ona da gauzak, oso antzeko ikusten ditugula. Eta ni hori pixkat lasaitzela, ze beti erreixagoa da. Ez bagin sufrituko bazken dute jakin dugu. Ni azken batean, nez eta begibistekoa izan, uste dut garrantzitsua dela, azpimarratzea, Aldundiaren izenean atorrela, Aldundiak arduratu egiten gerela arreta maila espezializatu batez interbentzioan, adingabeekin eta beren familiekin. Gure zerbitzuak baloratu eta diagnostikatu egiten dituzte babesik eza egoera larriak, desanparoak, eta diagnostiko hauen ondorioz diseinatu behar ditugu, proposatu behar ditugu zaintza zerbitzuak, egoitzetako harrera zerbitzuak, edo hezkuntza zerbitzuak, psikosozialak, ikaslagunak. Beraz, dena ongi etorria izan dadila gure aurrak eta beren familiak hobeto egon daitezen. Beraz, esperientziatik abiatuta interbentzioa egiteko orduan zer erronka sartu dezakegu plangintzan hau hobetzeko. Eta iruditzen zitzaigun datozen erronkak mahai gainean ditugunak alde batetik argi dago gizartearekin bilakaerarekin bat doala bizi gara gizarte batean. Eta badakigu aurrera doala norabide batean, arlo digitala hor dago familietan, bai familietan, bai artean, nola egin? ¿Cómo trabajar
nola lan egin, gero eta globalizatuagoa den mundu batekin, interkonexio handiagoko batekin, herrialde eta eskualdeek interpelatzen gaituztenean, ezakit lehen mundua esan daiteken honi, baina ate joka atortzen direnean, interkulturalitatea edo kulturartekotasuna, ez naiz errepikatuko, aipatu delako, baina familiaren beraren kontzeptua, familia norden jakitea zaila izan daiteke familiaren kontzeptua bera ere. Familien tipologiak ere, sare soziala, hain zuzen ere, gaur goizean aipatu dira horrekin lotutako proiektuak eta programak. Sarea, indartzarekin lotutakoak. Immigrazio modu berria, betidanik egondelako, baina ez da betidanik horrela izan. Badaude, mantentzen diren gako batzu, baina beste batzuk ez. Eta askotan inolako sustraitzerik gabeko familia sortzen dira, komunitate harremanik gabeak, ez daudenak ez da, sozializatzen ez dutenak, eta ez zuzen ere gaur goizean oso esperientzia polit baten berri izan dugu egin sortutako haren berri. Eta guk egin dezakegunera ekartzeko intersekzionalitatea, beste sistema batzuekiko. Osasuna, justizia eta hezkuntza badira 3 sistema etengabe eta egunero elkarlanean eta lanean ari garenak eta hortzaren babesean sistemetan egiten dena edo egiten ez dena oso esanguratsua da. Eta sistema komunitatik begirada edukitzea bada erronka garrantzitsu bat. Osasun mentala, aipatu da, kontsumoa, mendekotasuna bai badakit beti egon direla, baina hor jarraitzen dute. Eta zerbait egin behar dugu horiekin. Lehen eta bigarren mailako sarea, udala, aldundia, gobernuak. Agian hemen 3 lurraldeetan desberdina da. Herritarrak beste modu batera banatuta daudelako ere, hortik hasita ez da. Eta sistema bera nola eraiki ikusi beharko dugu. Baditugu berezita dauden joerak, baina nola nahi ere adi egon behar gara, zatikatze bat ez sortzeko, inkoherentziarik ez sortzeko, eta indarkeria matxista ere. Gazteen artean, datuen arabera, machismo oso presente dago. Pues tenemos que articular respuestas, ¿no?, para la protección infantil. Eta hortik asmatu behar dugu emaitza baten. Eta pixkat horraino irakurriko dut. Lucía, sentiezen de Irune, gero lehenengoa jarriko zaitut. Lucía, desde el Departamento de Educación... Hezkuntza sailetik zer behar zela erronka ikusten dituzue? Nik uste dut berri ona da denok egiten dugula ez diagnostiko antzekoa, zeintzu diren beharrak edo zeintzuk izan daitezken erronka horiek. Nietzako importantea da, eta Elzak ere aipatu du, legeak, hezkuntza legea, haurretan erabeen legea, horrek marko legala ematen digu, bai, lege horiek garatzeko, lege horiek indarrean jartzeko, jada indarrean daude, eta jada pausoak ematen ari dira, baina oso importantea da, babes legal hori izatea alden guztia egin alizateko, bai. Eta gero erronkei begira, hemen aipatu diren guztiekin bat nator, ezta? Nik uste dut printzipio batzuk ezinbestekoak dira edozein erronka jartzeko orduan. Bata da prebentzioarena, aipatu da, arreta goiztiarra. Beste bat, adibidez, hezkuntza sistemarentzako gaina identitate seinale bat dena, inklusioa, eta inklusioarekin batera anistasunari erantzuna eta ikasle guztien partaidetza ere, hemen aipatu den bezala. Beste bat, desberdintasunak konpensatzea, bai, edozein erronkak hartu behar duena kontuan. Esku hartze integrala, eta gero horren inguruan apurtxo bat luzatuko naz.
Eta baita ere, eta hemen aipatu da, eta guretzako hori ezinbestekoa da, bizikidetza positiboa, lehen aipatu da eskola jazarpena, guretzako hori kriston buruko mina da, eta horretan gaude buru belarri. Bizikidetza positiboa, esan bezala eskola seguroa ez, hori ezinbestekoa da, ikasle guztia seguro sentitzea eskolan, eta ongizate emozionala eta osasun mentala ere guretzako kezka bada, momentu honetan, bai? Hezkuntza eremoa da, eta heltzen garen lekura, baina behar dugu osasunaren laguntza nola baitez. Eta hortik dator ere aipatu dan beste printzipio ura, ezta? Eta baita ere Elsak aipatu duena, bai? La necesidad de que agentes, entidades, lo hemos repetido todos, ¿no? Instituciones sociales, educativas, erakunde horiek guztiek lan egitea lankidetzazko eredu batean, sareak sortuz, makrotik, mesoraino eta mikroraino, eta alde horiek ikus ditzaten aldeak baitaude lurraldetik lurraldera, tipologia desberdina direlako, baina gero, komunean jartzeko lan hori egiten dugunean, ikusten dugu lankidetzan aritzea, ikuspegi inklusibo horretatik, osasun sare sozioedukatiboa indartsua, kalitatezkoa, eraginkorra eta efizientea eraikitzeko. Irune, zerbait gelditu altzaizu familia eta hor zuzendaritzatik gehitzeko? Ni hasiko nitzateke esanez, edozein etapatan eskubide eta betebeharren sujeto aktiboa garela gizartean, eta momentu batzutan aurren papera gizartean ahaztu egin dugula. Ezkerrak aldaketa sakonak ematen ari direla arlo horretan, aurretan eraben eskubide eta gaitasunen eta rol sozialaren pertzepzioan eta beraien parte hartzean gizartean. Ni zentratuko naiz, gauz asko hitz egin direlako, azken hilabete hauetan aurren bermarako estrategia lantzen bideratzen aritu gara, elkarlanean, erakunde publikoen eta hirugarren sektoreko erakundeekin batera, eta handik jasotako diagnosia, horrek markatzen bai digu zein izan behar den pobreziaren inguruan hartu beharreko neurriak edo nondik nora jo behar dugun. Lehenengo nolabaiteko konklusioa da, se ha reducido la pobreza infantil. Euskadin aurren pobrezia murriztu eginda, baina 2008ko baino goragokoa dira tasak. Horretan eraben ongizatea gora egiten ari da, baina desberdintasunak ere gora egiten dute, eta horretan gora egiten du ongizateak, Euskadin aur gehienek pobrezia eta desberdintasun sozialen inkestaren arabera, aurren 170 erabateko ongizate egoeran bizi da, eta 82,2 ez ditu horrelako gabezia egoerak ezagutzen. Hala ere, badaude aurretan erabe batzuk pobrezia egoeran, gabezia egoeran, edo gizarte bazterketa egoeran, eta desabantaila sozialak, ekonomikoak, edukatiboak eta kulturala jasaten dituzte. Eta hori beren oraina ez ezik, etorkizuna ere mugatzen dute, baita ere bere garapena eta laneratze eta gizarteratzea. Arope tasari dagokionez, datuek erakusten digute, aurren pobrezia txikiagoa dela Euskadin estatuko gainerako autonomia erkidegoetan baino. 20,2 gaude, estatu maila 1,32koa da. Europako batez bestekotik behera gaude ere Europan 1,24koa baita. Horrek ez du esan nahi ez dugunik lanean jarraitu behar, horrek ez du esan nahi tasa horiek behera egiten jarraitu beharraz dutenik, eta hor egin beharko genuke guk azpimarra.
Horrez gain, haurren pobrezia beste bizitzako fase batzuetakoa, baino handiagoa da. 18 urtetik beherako haurretan ere 123,1 pobrezia arriskuan daude eta 8% pobrezia larriko egoeran. Eta haurretan nerabeen artean eta beste adin tarte batzuetan horrelako egoerak ikusten ditugu. Hori hala da, batetik, jatorri atzerritarra duten familiak gero eta gehiago direlako, aipatu denez, gaurko egunean. Migrazio fluxuekin lotutako gorakada bat dago, baita ere generoarekin, adinarekin eta kasu batzuetan etniarekin lotuta. Gora egiten dute desberdintasunek. Arriskuak ere handiagoa dira guraso bakarreko etxeetan, 2 guraso dituzten etxeekin alderatuta, eta baita ere seme-alaba dituzten familietan, seme-alabak ez dituztenekin alderatuta. Bueno, viendo esto, tenemos que adoptar... Beraz, hori ikusita neurri unibertsalak proposatu beharko genituzke eta hartu beharko genituzke, haur guztien gana heltzeko, nerabe guztien gana heltzeko, baina halaber beharrezkoa litzateke tipologia honetan arreta jarriko duten neurria proposatzea familientzat. Bestalde, haurren osasun eta elikadura positiboa da Euskadin, baina errenta desberdintasunak aldea dakartza osasunen eta elikaduran. Berriro ere, datua positiboa dira oro har, baina beharrezkoa da kontuan hartzea pobrezia eta gabezia egoerek eragin handia dutela osasun egoeran, elikaduran, eta ohitura osasungarriak mantendu ahal izatean, jaiotza goiztiarretan, hau osasun okerrago izatean. Euskadiko herritarreneko 97%ak ez du inolako arazorik elikadura segurtasunarekin lotuta, baina adingabe dituzten familien artean indize hori txikiagoa da. 95,4%koa da. Beraz, argi dago lan egin behar dugula oso fokalizatuta egongo diren neurrietan ere, seme-alaba dituzten familia horiekin. Halaber, aipatu denaren arabera, jaiotza tasa eta gogolkortasun tasa Euskadiren kasuan txikienen artean dago, azken 32 artean gaude, eta atzo emantzen datua positiboa bada ere ikusi beharko dugu, hurrengo hilabeteetan ere berresten den, baina horren neurriak hartu beharko ditugu. Hazkuntzaren krezioak gora egiten ari da, prezioak oro har gora egiten ari dira, pobrezia atalaseak termino errealetan hobera egin du horko ekitaldiekin alderatuta, eta hobekuntza bat gertatu da seme-alaba dituzten familien diru-sarreretan, baina prekaritate ekonomikoa eta jaiotze tasaren gabezia argia da, harreman argia dago, iruditzen zaigu hazkuntzaren kostua badela faktore erabakigarria jaiotze tasei dagokinez. Oso altuak ditugu, batez ere aur hezkuntzako lehenengo etapetan, 0-3 urtetan Europako tasa altuenetan gaude. Gizarte eta hezkuntza maila baxuago duten ikasle etorkinak gehiegi ordezkatuta daute sare publikoan eta jatorrizko familien maila sozioekonomikoaren arabera errendimendu akademikoa desberdintasunak jarraitzen dute ematen, baina horre ere aipatu dira onartutako legeak eta ekimenak eta bagabiltza lanean. Eta arrazoi ekonomikoak direla eta aisialdirako eta kulturarako zarbideen oztopoak daude, hor ere ekimenak bideratu behar dira, ze hori bai dela inklusiorako Euskadin daukagun hutsune nabari bat. Eta hor bukatuko du nuke lehenengo erronken, diagnostikoaren eta bete beharreko erronken atal hori edo galdera hori. Vale, eskerrik asko, Irune. Cerramos entonces este bloque que sería un poco de diagnóstico y pasaríamos a ver
Ederki, diagnostiko fasenekin amaituko dugu, eta ongiru itzen bazaizuen, nik idatzi ditut esan diren gauzetako asko. Errepikatu direnak azpimarratu nahiko nituzke. Aurren pobrezia, soilik diru sarreri dagokionez, baizik eta etxe bizitza pobreziari dagokionez, koordinazioa intersektoriala, publiko-pribatua, administratiboa, prebentzio azpimarratu da, detekzio goiztiarra, osasun mentala, ongizate psikologikoa, aniztasuna, familiala eta kulturala, behar berezia dituena, kontziliazioa eta jaiotze tasa, tratu txarrak, eskola jazarpena eta parte hartza. Batuko dugu Irune, zuen gandik hasita aipatu dira aurren lege berria, aipatu duzu aurberme estrategia berria ere prestatzen. Ateratzear dagoena, hoiek jakinda eta hoiek elkabiatuta, zein dira ekimen nagusiak momentu honetan? Diagnostikoak markatzen ditula erronkak eta hartu behar diren, jarraitu behar dugun ibilbidea. Edozi moduz, galdetzen zeniguten ea zer bideratu dugun gure sailetik, eta ni hasiko nintzateke komentatzen erakunde ezberdinen koordinazioan lan egiten dugula eta bultzatzen ditugula politikak. Batez ere jasota daute famili eta haurtzaro planetan. Laugarren plana bukatu dugu, bideratzear daukagu bosgarrena, eta hor jaso beharko litzateke bete beharreko edo egin beharreko ekimenak. 2021 batean onartzen zen Europako aurbermaren estrategia, eta hor arlo zehatz batzuk jasotzen ziren landu beharrekoak. Etxe bizitza, osasuna, hezkuntza, haurren zaintza. Gure estrategia hildo horietatik gain beste programa ugari edo jaso behar dituela uste dugu. El modelo vasco de protección ha sido exitoso para reducir la pobreza, pero no tanto para reducir la pobreza infantil. Arrakasta izan dugu pobrezia murrizteko, baina ez da inbeste aurren pobrezia murrizteko. Hainbat neurri hartu behar ziren sistema indartzeko. Eta aipatu dira adibidez, zero mailan gertatutako bi aldaketa, baina beste bat ez da aipatu, eta hori ere garrantzitsua iruditzen zait. Eta bada diru sarreren bermeen errenta bermatzeko neurri berriak, eredu berriaren arabera, aintzat hartzen darako seme-alabak izatea lehen, bi kide gehien ezartzen ziret aintzat. Une honetan hori aldatu eginda eredu berrian, dokumentu berrian, eta babes handiagoa eskaintzen zaie seme-alaba dituzten familiei. Bestalde, badago paradigma aldaketa bat, eta hainbat arau, planeta, programa, martxan jarri dira batzuk azpimarratuko ditut. Hildo honetan jarraitu behar dugu, eta gaur hemen egingo duen hitzartzen egindako batzuk aipatu nahiko nituzke. Batetik badaukagu, haurtzaroetan nerabeen lege esparru berria, diru sarreran bermerako eredu berria, kontziliazio neurriak, bizitza pertsonala, profesionala uztartu ahal izateko, aitatasun baimenak luzatu, erantzunkidetasuna sustatzeko zaintzen arloan. Politika publikoak ardatz izatea, erronka demografikoari heldu ahal izateko, eta proiektu pertsonalak eta familiarrak bultzatzeko, aurrenak, gazteenak, eta bizitzako lehenengo 1000 egun horietan laguntza eskaini ahal izateko. 0 eta 12 urteko adintartean 18.000 diru sarreratik beherako familientza proposatu duten hasieran, eta gaur egun jada unibertsala da. Hemen gaur goizean aipatu dira hainbat programa,
Eta inpaktu handia izan zuen ez pandemiak, hainbat programa jarri ziren martxan bere momentuan, eta programa martxan jartzea zain lan egiteko modua ere aldatu zen, eta indartu egin dira beste guk sailetik aurrera eramaten ditugun hainbat ekimen lankidetza publiko pribatukoak, hirugarren sektorearekin aurrera eramaten ditugunak, administrazio eta sektore sozioleko barkatu baina hizkuntza aldatu du. Programas inclusivos que tenemos que seguir. Eta beste programa inklusibo batzuk lanean jarraitzeko aukera ematen digutenak. Eta beste bat alderdiren artean zaintzauten familiei laguntzea dago ere. La presentación que hoy he hecho, la intervención... Gaur egin dudan aurkezpen honetan, aurren bermearen estrategia dago amaitzear gaude, azkeneko bukituak egiten ari gara. Eta kontzeptualizazioa Europakoa baino zabalagoa da, diru laguntzak sartzen dira, aitatasun eta amatasun positiboa, erantzunkidetasuna, babesgabetasunaren babesa, esaldirako, kulturarako, hezkuntzarako eta kirolerako jarduetarako sarbidea, inklusio digitala, iringuruneak aurren beharren arabera egokitzea. Principalmente, las acciones Eta funtsean ekintza nagusia balen aipatu duguna jaso behar dira familia laguntzeko 5. plan horretan. Martxan jartzea gaude, parte hartze prozesu bat ura eratzeko, beste erakunde batzuetan eta guk gure 4. planean egin genuen bezala. Ondo Irune, eskerrik asko. Segitzen dugu Eusko Jaurlaritzarekin, Luzia, hezkuntza sailetik ze ekimen nagusi nabarmenduko zenituzkete? Nik uste dut, lehen aipatu dugula ze arazoa dagoen ikastetxen artean, ez da, zaurgarriak diren ikasleen matrikulazioan, eta zentzu horretan jakina da, neurriak hartzen ari direla, eta horretan gaudela, bai? Hori nik uste dut neurri oso importantea da. Gero Irunek aipatu duen bezala, 0-2 tarte horretan, aurreskolen partzuergoan doakotasuna ere errealidade bada, eta gero errealidade bada ere 2 urtetik 5 urtera dekogun eskolatze tasa, bai? Ia 100%, ikasleen 100% ari dira aurreskuntzan, 2 urtetik aurrera. Hori nik uste dut oso datu importantea da. Eta importantea da ere, adibidez, dekogun absentismo tasa, bai? 5,6koa da, Espainian bataz bestekoa 13koa da, baina 5,6 horrek eskatzen gaitu ere, eta argi dago horretan aritu egin behar garela, eta jardun egin behar dugula, eta horretarako badauzkagu absentismorako programak, diputazioekin, elkarlanean, eta baita ere udaletxeekin. Gero lehen aipatu duan bezala, arreta goiztiarraren hildora, hor ere oso programa potenteak daude, horiek guztiak datoz 13/2016ko dekretuaren ondorioz, arreta goiztiarreko eskuhartze integralari buruzkoa, eta nik uste dut hori eredugarria da, lehen aipatu dudan elkarlanaren eredu bada, ezta? Ze hor sartuta gaude, saila desberdinak, aldundiak, eta nik uste dut, praktika on bada elkarlanean aritzeko. Gero, guk hainbat eta hainbat programa garatzen ditugun, aniztasunari erantzuna emoteko, orain ez da gauza bez zerrendatzea, ez? Danak daude webgunean eta eskuragarri dauzkazue, baina, nik aipatuko nituzke batez ere lehen aipatu dudanarekin koherentea izateko, elkarlanean, beste eragilekin elkarlanean garatzen ditugunak, ez? Eskidetza plana bera, Emakunderekin edo Emakunderen eskutik ere garatzen ari gara, gero programa batzu dauzkagu osakidetzarekin batera aurrera eramaten ditugunak, ez dakit, arreta goiztiarrarena, aipatu dudala,
Eta importantea da ere, orain dela pare bat urte atera genuen, argitaratu genuen hezkuntza eremuan jokabide suizida eta suizidioa prebenitzeko esku hartzeko eta posbentzio egiteko estrategia, hori UPV, osasun saila eta hezkuntza sailarekin batera. Aipatu duan bezala, kezkatzen gaituen gai badelako, bai, pandemia eta gero oso modu potentean ageri dira egoera horiek, pandemia baino lehenago egongo zirenak, baina azaleratzen ez zirenak, eta horrek asko kezkatzen gaitu, baina programa hori ere, guzti horiekin batera aurrera eramaten dugu. Eta, bueno, ez dakit, ez dut nahi. Bai, ondo, ikuspegi orokorra da, bai. Hori da helburua. Eskerrik asko. Elkarlanean jarraitzea. Belen, Gipuzkoa aldetik ze berri? Bai, a ber, berri. Zarrak berri. Zarrak berri, Bueno, zarrak berri eta ez hainbeste. Bueno, nik esango nuke oso importantea dela plangintza, bai, pixka bat, tronkalidade bat edo eduki, ez? Eta bai, pixka bat iruneri entzunez, ez? Pues, es como que me viene un poco, pues, arrazoia, ez? Hala da, o sea, el plan interinstitucional de familias, ¿no? O sea, porque a veces decimos, ¿cuánto plan, no? Y ahora... Familienen eta erakundeen arteko plana ikusten dugunean, askotan esaten dugu baina zenbat plan daude? Koherentzia bat eta, ez? Eta eukitzea hortan, ez? Eta nik uste dute hor saiakera handia egiten dugula, bai? Eraginkorra izateko, bai? Eta benetan, pues, para no darle a lo mismo desde tres lados mal. Ez dakit nola ezan. Orduan, alde horretatik, nik bai igual azpimarratuko nukena izango zen, alde batetik, Gipuzkoan zertan ari garen, y en qué estamos, pues, bueno, pues nos ha pillado el inicio de una legislatura ya que ya va. Legealdi hau aurrera doa, eta Aldundiaren plan estrategikoarekin berarekin, gobernu plana amaitzen ari zen, beste bat azten, eta geunden legearen zai, ateratzen den, bueno, azkenan atera zen, eta guztian mai gainean genuela, esan genuen, bueno, zen koherentzia bat bilatzera. Eta esaten duguna, ez da, hortik iruditzen zait, lortu dugula plan bat marraztea nolabait, eta plan horrek nolabait badu definizio bat, badu nolabaiteko egitura bat, lege zirriborroarena, gaur egun jada legea dena. Ekintzak egiten, ez? Proiektuak ateratzen, un poco en esta manera, ¿no? De hacer. Egiteko modu horrekin. El plan estratégico de la Diputación sí que, bueno, establece... Plan estrategikoak aginte bat ezartzen du, soilik guretzat baizik eta arlo guztientzat, eta bada zeharkakotasunez eta elkarrekin lan egin behar dugula. Horrek esan nahi du guztioi axola behar zaigula Gipuzkoako gizartea, komunitatea, eta berdin zaigu zer arlotan lan egiten dugun. Badugu agindu hori eta txertatu egin behar dugu. Pixka gako horietan gabiltza. Dicho esto, me gustaría traer un ejemplo. Hori esan da, adibide praktiko bat aipatu nahiko nuke oso lagungarri izan delako prozesu honetan, eta bada Pepa Hornorekin egindako lan bat, espirales aholkularitza etxetik dator. Eta izena zuen entzuten badugu hobeto egiten dugu. Aurrekin eta nerabekin egin genuen, babes sistemaren baitan zoenekin, behinatzen baduzue errazorketuko duzue. Eta, ere ginen, printzipio horietan, egin genuen horretan, definitzen, printzipio batzuk, eta lehiaketara atera genituen 3 printzipio hori, pentsatuta genituenak, eta partaidetza maila handiko metodologia batekin, eta partaidetza zain izanean, aurretan erabe horien protagonismoa, zarina, izondu zain duen dituen galdera metodologia oso garrantzitsua delako. Beti izan da, ez da? Baina agian arlo honetan ere garrantzitsua da.
123 aurrengana iritsen ginen, 83 heldurengana, 13 printzipiorekin joan ginen eta 7rekin itzule ginen. Batzuen aurren esaten ziguten eta uzartarako etzin ez zer esaten zuen esan nahirik aientzat. Cuando tú programas, planificas. Programatzen duzunean, plangintza egiten duzunean, ze pentsatzen duen horren plangintzaien hartzaileak. Askotan laborategi ariketak egiten ditugu. Beraz, askotan ez gara konturatzen, aurretan erabeak subjektuak direla, eskubidudunak direla, aniztasuna ere aipatu da, protagonismoa, eta horrek burua uste handiak ematen dizkio taldeari, lan taldeari. Hau da, zuk saski baloian edo asko baloian apuntatu behar baduzu, nahi duzu edo kirola egin nahi duzu. Nola txertatzen dugu parte hartze hori eta protagonismo hori, batzuatzen uste dugu berak egula nola egin. Galdetu egiten dugulako. Behar bada ez da horren evidente. Garrantzitsuena da familia. Askotan, babes sistemetatik, programetatik uste dugu, badakigula zer den onena bestearentzat. Eta behar gara nahi gabe familiak apartatu egiten ditugu. Ze garrantzitsua den familia? Eta ezin ditugu ezabatu behar. Afektibitate kontzientea eta begirada positiboa beharrezkoa da aurretan erabekin lan egiten dugunean. Eta interbentzioaren jarraitutasuna, askotan esaten duguna, koherentzia bat izan behar dugu, lehen mailan, bigarren hezkuntzan, hori ere atera zen galdera horietan, lan honetan egiten genuena, eta benetan impactantea da esaten denean. Pum, tekniko bideak egun, baina erantzukizun publikoa ere hor dago, batzutan esaten ziguten pixka bat urrun zaudete. Beraz erronka bat jarri digute gertuago egotea, guk uste dugu gertu gaudela eta gainera uste dugu horrela gaudela, baina ez genuke berbada horren gertu egon behar. Gobidatzen zaituzte, ariketa egitera, apaltasunez, eta pentsatu behar duzu, gustatuko zaizkizun gauzak egongo direla, baina gero merezi du. Eta ea erekitzeko modu partekatu honetan, nik uste dut, elkargunetan, elkarteetan, kontzeptu hori jadanik realitate oso praktikatua dela. Eta ez bakarrik oso praktikatua, baizik eta guretzat dela egiteko modua. Ez zaigu okurritzen beste modu batean egitera, ez bada horrela. Eta horrela etxea izeneko proiektu bat sortu dugu, joan den astean sortu zen. Eta proiektu hau landu eginda Larratxo Fundazioarekin batera, Gipuzkoan lan egiten duena, baina kasu honetan haiekin. Eta foru profesionalen artean landu da eta fundazio honen artean kezka batetik hau da, zergatik ez gara pixka bat lehenago iristen. Zergatik babes sistemara iristen dira familiak baiadanek konponbiderik ez dutenean, ez? Hau da, ematen du autopista, ez? Atera da eta ematen du ezin duzula berri duzatu. Beraz, esku hartzea egin dezakegu eraginkorragoak, bizkorragoak, intentsiboagoak iritsiela, sistemara iritsiela, posible da. Egin dezakegu interbentzio terapeutikoa familiekin, intentsiboagoak. Eta, horrela, proiektu bat jarri dugu. Abian, alde batetik egoitzazkoa da, kasu honetan neskak dira, datuak esan digute, krisiak, hau da, eztandak, leherketak, esaten digute, normalean gehiago gertatzen dela nesken artean, mutien artean baino. Askaite zen, tekus ezagun noraino iristen garen. Urte bete ibiliko gara, eta tekusiko dugu noraino iristen garen. Eta modu kolaboratiboan egingo dugu gainera esperientziatik bizi gazte, da beste proiektu bat, Luziari begiratzen diot, ze hezkuntza saila ere oso presente egon zen, osasun sailari bai, eta hori buruz ari ginen hitz egiten, hezkuntza, osasuna, elkarrekin lan egitez. Eta bizi gazte,
San Juan de Diosen jarri da martxan, Arrasaten, eta hortik abiatuta da, ez? Badakigu buru osasuna, oso presente baldin badago, oro har, hezkuntza sisteman, oro har, eta bereziki gure babes sistemean gehiago, gu bakarrik babesetik ez ginen gai erantzun bat emateko gure neskamutilek azaldutako beharren aurrean. Beraz, egoitza baliabide espezializatuagoa da, diferenteagoa. Gainera, uste dugu garrantzitsua dela narratibak aldatzea. Hau da, gizarte zerbitzuak zertarako gaude, zeri buruzkoak gara, eta hori ere denon artean egin behar dugu. Uste dugu orain aurren eta neraben legeak hasieran esan duzuen bezala, aukera ugari ematen dizkio gizarteari. Ez bakarrik lehen aurreko legea askoz ere bideratuagoa zegoen babesera. Honek, lege berri honek leiho asko ireki dizkigu, eta ea posible garen leiho horiek aprobetxatzeko. Eta gehiago ez enrollatzeko, zendik, joera dut enrollatzeko, besterik gabe. Niretzako oso importantea dana, pues porque nos hace sistema entre ayuntamientos y diputados. Sistema sortzen duelako. Gipuzkoa den bezala izan da, udal txiki asko ditu, biztanle gutxikoak, eta uste genuen beharrezkoa zela, elkar lotuko gintuen programa bat izatea. Eta hurbildu, nik uste dut, eginkizun funtsezkoa duela. Horrela baloratzen dute udaletxe askotan. Sexu abusua. Ez dakit gehiago dagoenik, ez dakit gehiago dagoen edo ez, baina badakigu orain kontzienteagoa gara sexu abusuaz. Eta hortan, egin deguna da, gure programa bideratu martxan genuena lehendik, gehitu, ez? Pues ahora podemos llegar a más casos de los que llegábamos antes. Eta orain iristen gara kasu gehiagotara. Un poco por repetir esta idea, pero es que es... Ideia pixka bat errepikatzen baldin badut ere, plan personalizatuak ezarri behar dira parte hartzea anizkoitzarekin. Desberdinen arteko konpromisoa, modalitateak ensegatu behar dira. Sistemen artean, gero eta gehiago egiten dugu, baina izan barko litzake modu ez salbu espenezkoan, baizik eta modu naturalean egin barko litzateke. Gehiago egin barko dugu. La formación continua... Prestakuntza etengabea, hau da adibide bat, baina uste dut oso garrantzitsua dela, eskerrik asko. Desde el Ayuntamiento de Susana Gasteizko udaletik ze politika indartu behar dira. Nik Belenek esan duena azpimarratuko nuke. Narratiba aldatu behar da, prestakuntza pixkat aldatu behar da. Urteak daramagu gizarte politiken departamentuan bi paradigma nagusietatik lanean. Hau da, zaintzarako zerbitzu sozialak, oso prozesu interesgarria egin dugu Fernando Faltobaren laguntzarekin. Hau da, zer gara zerbitzu sozialak, hurbiltasun handiagoa lortzeko biztanleekin. Eta parte hartze hori ere, herritarren aldetik, narratiba aldatuz doa. Hau da, eta gainera prestakuntza, uste dut funtsezkoa dela. Prestakuntza izatea, eta hori baino gehiago uste dut oso garrantzitsuak direla espazioak eta gogoeta guneak hau bezala. Hau da, gu presta gaitezke, ikastaro askotara joan gaitezke, baina beharrezkoa da esertzea eta gauzak pentsatzea hortik. Beraz, paradigma horretatik abiatuta eta baliabideak eta programak evidentzian oinarrituta eta EH-ren bidez ikerketa funtsezkoa iruditzen zaigu. Martxan jarri genuen, duela urte batzuk bi programa, orain ez ditu xeixeak kontatuko, baina ikusita nola egokitzea programa. Biak talde interbentzioa dute ardatz gisa eta evidentzian oinarritzen dira. Hau da, ondoko ebaluazioa dute eta konprobatzen ari gara. Horietako bat da egokitzen
eta egokitze bideratuta dago, banantze gatazkatsu bat izan duten familientzat eta ondorioa dituztenean seme-alabengan, eta beste programa bat da harreman. Hau da, indarkeria filoparentala dutenengan egoera larriak dauden kasu horietan. Baina, bi programa horiek azpimarratu nahi dituzke, evidentzian oinarritzen dira, ikusten ari gara, taldeko formatua balio duela familiekin lan egiteko potentea da, eta berpentsatzea, herritarren gandik hurbil dagoena. Eta buelta bat eman diogu programari, eta sarbidea berriz ere oinarrezko zerbitzu sozialetatik egiten zen. Hau da, sistema soziala, zerbitzu sozialen bitartez, eta batzuetan sarbide horretan ikusten dugu galdu egiten direla. Nik badut problema hau, arazo hau, ez dut zerbitzu sozial batera joan nahi, beraz taldea sortzen danerako, denbora pasatu da, edo inguru barrak aldatu dira, beraz jonden urtetik daramagu sarbide zuzena eskaintzen programetara. Beti ere gure zerbitzuen bitartez, elkarrezketen bitartez, balorazio batzuk egiten ditugu, baina errazten ari gara sarbide zuzen hau. Eta hori azpimarratzekoa da. Gero gainera EHUren laguntzarekin, Enrique Arranzen laguntzarekin, gurasotasun positiboan esakontzen ari gara. Enriquek egin genuen prestakuntza batean, esan zigun gurasotasuna euskeraz hobeto jasotzen duela. Hau da mundu mailan alde hori jasotzen duen hizkuntza bakarretako bat. Creemos que hay que trabajar con las familias desde familiekin egin behar da indargunetatik, aprobetxatu egin behar dira indargun horiek mundu guztiak dituzena, nezta batzuetan kostatu zerbitzu sozialetatik. Eta baditugu hor tresna batzuk oso garrantzitsuak direnak. Uste dugu alderdi positibo hori erreskatatu egin behar dela familietatik. Eta gurasotasun kompetentziaiek balio dugutela. Uste dut administrazio publikoetatik ahalegin bat egin behar dugula aurrengan inbertirtzeko eta baita ere egiten dugunaren inpaktu hori jasotzeko. Hau da, zertan islatzen da? Udaletxean 19tik daramagu neurtzen ze ahalegin presupuestario egiten duen udalak. Ez bakarrik haurtzaro zerbitzutik ikusten dugu, kiro zerbitzuak ere aurrek lan egiten duela, kultura zerbitzuak ere bai. Hau da, udaleko zerbitzu askok lan egiten dute alorretan. Jakin egin nuen aurrekontuetatik zenbat bideratzen da haurtzaroarentzat. Hasiera baten UNICEF-en laguntzarekin, ze oso tresna egokia horretarako. Errealitatea da, ikusi dugula, azkenean badakigu bide honetik zela. Udalak inbertsioa egiten duela, inbertitu egiten duela aurrengan, eta herritarrei begira, frogatu egin behar dela. Se ha mencionado antes el abuso sexual. Sexu abusua aipatu da, kolaboratzen ari gara Eusko Jaurlaritzarekin, pilotua dena. Batez ere biktimak diren aurrak hartatzen dituen zerbitzua zenik eta desiratzen gaude martxan jartzekoa. Eta sailaren barruan, pixka bat amaitzeko nire parte hartzearekin, lanen ari gara gure departamentuan hobekuntza prozesu batean. Hau da, interbentzioa emakumeengan indarkeriaren biktima direnak eta babesgabeak diren aurrengan. Genero indarkeria hor dago eta datuak aztertuz eta kasuistika aztertuz konturatu ginen, familia asko, arazo asko zituztela. Eta interbentzio estanka bat zela. Aurrak gelditzen ziren pixka bat inoren lurrean bat bezala.
1000 espediente aztertu dira, ondo goratzen ez naiz ere. Hor, interbentzio hildo batzuk ditugu arreta hobea eskaintzeko aur hoiei. Eta ja, azkenik, benetan, adimen osasunari dagokionez, 2022 urtean, kanpaina bati eman genion hasiera, gure kompetentziatik, prebentziotik, ohitura batzuk sustatzeko adimen osasunean haurrentzat eta familientzat hainbat ekintzak ditugu eta lehen esan dudan bezala ikusgai egin nahi dugu estigmak edo pixka bat. Mila esker Susana, Astialdi saretik Mikel, nola ikusten duzue? Astialdi saretik gure ustez politika batzuk indartu behar dira. 16 bilbideen dokumentua dugu, alderdi politikoei pasatu diguna, 16 proposamen, ez ditut taldenak aipatuko, uste dugu haurtzaroan eta nerabezaroan, hau garatu behar politakera garantia automatiko. Eta arlo batzuk zehaztearen, hezkuntzarako sarbide unibertsala uste dugu funtsezkoa dela. Politikek bermatu egin behar dute eta gainera politikak prebentzioan oinarritu behar dute. Hau da, konpetitzetan oinarritutako gaitasunetan. Hau da, etorkizunari begira, lan etorkizunari begira eta beren garapenari begira. Gainera, babes politikak, baliabideak eskaintzeko politikak, desberdinkeria ekonomikoak ezagutzeko. Eta ikusi berri duguna, haurtzaroan inbertitu egin behar dela taldetan ere bai. Hau da, baliabide gehiago aisirako. Aniztasun politikak, inklusio politikak, eta prestakuntza aniztasunean, eskola jazarpenean ere bai, babes psikosoziala, emozionala, politikek hori dena babestu behar dute. Eta uste dugu beharrezkoa dela, nik uste dut ongizate emozionalean berandu gabiltzala. Eta behar ditugu pertsonak programen gandik gertu, eta eskuragarriak pertsona guztientzat. Eta berriz ere sektore arteko koordinazioa funtsezkoa da, koordinatutako egon behar dugu erakunde guztia, lurralde mailan, autonomia mailan, gainerako eragileekin, eta funtsezkoa da emaitza koordinatu eta arina emateko adin gabentzat mailak sortu, gune sektore artekoak, eta gune partekatuak erantzun bat emateko aurren garritasunari. Parte hartzea funtsezkoa da, protagonistak izan behar dute, eta guztian. Hau da, beti helduak ari gara haurtzaroz ez egiten, baina beraiek dira protagonistak. Eta badira parte hartze ereduak aisian. Espazio horiek ugaldu behar dira eta baliabideak eskaini espazio parte hartzaile horiek beren tokia izan dezaten eta aurrak eta nerabek beren tokia izan dezaten espazioetan. Baita ere erakundeen egokitzapena, hau da beharretara egokitu behar dute erakundeak, hau da batzuetan ez dute ulertzen zer den, beraz lurreratu egin behar dugu eta aldi berean jokatu. Eta amaitzeko haurtzaro legea lurreratu eta aurrentzako tratu egokiak bermatu tokian tokiko erakundeetan eta baita ere autonomi mailan. Metodologiak eta tresnak sortu detekzioa lehen bailere mandadien indarkeria horretan abusoietan eta prebentziotik lan egin eta bereiekin batera. Amaitzeko egin behar ditugu politikak aurrekin eta ez aurrentzat. Para finalizar, Elsa, amaitzeko UNICEF. Además, seguro que todas y todos estamos seguru denak nahiko nekatetan gaudela. Saiatuko naiz ez errepikatzen, saiatuko naiz behar bada ñabarduraren bate egiten. Hasieran esan dut.
badugu lege bat, eta beraz uste dut indartu egin behar dela politika. Ibilbide horri argi bat, benetako bat ezarri behar dela, batez ere legea ezartzeko, baina hezkuntza legea, bai. Eta diru-sarreren bermea ere bermatzeko. Eta beraz, uste dugu koherentzia bat behar dela politiketan, eta hori txertatu behar dela benetan zeharkakotasuna bultzatzeko haurtzaroan arlo guztietatik hasita. Hau da, bestalde kontuan hartuta herritartasun hori erabiltzen dugunean eta badakigunean tokiko politikak direla gertuenak, indartu egin behar dira haurtzaroen eskubideak tokiko politiketan. Hemen zabeten guztiok elkarrekin lan egin dugu haurtzaroaren laguna den udalak. Eta hemen erreskatatuko dugu zer den ebidentziak datuak izatea. Egia da legeak mahai gainean jartzen duela indartu egin behar dela sistema bat informaziorako. Oso beharrezkoa baita. Baina gainera informazioa koherentzia hori jaso behar du. Sistema bat administrazio publiko guztientzat. Bestela, askotan zentzugabekeria gertatzen dira. Frogei buruz hitz egiten dugunean, harago joan behar dugu. Uste dugu beharrezkoa dela pertzepzioa jasotzea eta zaurgarritasunarekin hori gertatzen da zaurgarritasun objektibo bat dago eta beste bat hautemandakoa. Beraz, egoera horiek nolabait ekamustu egin behar ditugu eta haurtzaroetan erabiltzaroko barometroak ezarri behar dira. Baita ere berriz ere prebentzio sistemak indartu behar dira. Arrisku analisiak egin ere bai eta hemen sentitzen dut luztia, baina berriz ere mahai gainean jarriko du. Implementatu egin behar da, ikuste du, kalitate handiagoarekin, dedikazio esklusiboagoarekin, irudikakoak batez ere, indarkeria prebenitzea hitz egiten dugunean. En el ámbito educativo y también del delegado de protección en el ámbito... batez ere, kirol arloan aztu gabe, gero, molde horretako irudi batek alatu egiten duela babes irudia. Hau da, sortu behar ditugu atxikipen horiek, lehen bele komentatu dituena. Eta gainera, matxaktu egin baita, atxikipen horiek aurrekin oso funtsezkoak baitira, batez ere referentziazko pertsonekin. Prebentzio komunitarioa, eskubideen ikuspegian herrituta. Aurrera egitea gainera unibertsaltasunean. Unibertsaltasun progresiboan. Ze batzuetan ikusten dugun, edo aztertu behar dugun, no jartzen ditugun gure interesak, eta nola garen gai behar bezala neurtzeko haurtzaroan egiten dugun inbertsioak inpaktu bere bizikoa duela aurrengan eta gizartearen goar. Beraz aurrera egin unibertsaltasun progresibo horretan laguntzetan, baina ez bakarrik gastua kontutan hartuz, baizik eta baita ere diru-sarreretik. Gainera, analisi eta zerga erreforma. Ekimenak egin daitezen, eta Save the Children, UNICEF bezalako erakundetatik, hau da, itzulgarriak diren ordenketa horiek, hau da, aurren askuntzan laguntzeko. Bueno, hemen hasi naiteke hitz egiten eta gurasotasun positiboa komentatu da. Akompainamentu nazionala, birentziaren prebentzioa, ze administrazio publikoak bermatu gen barrituzte aurren eta nerabeen eskubidea, baina batez ere familiak eta herri administrazioek ere beren erantzukizuna dute, familiak ezin dutenean. Beraz, haien garapena benetan familien ardura da. Egia da aurrek familien gurunak ez dituztenean eta hor dute arazoa. Beraz, hor gainera
ardatz batzuk jarri behar ditugu, eta gure asmoa da modu eraginkorragoan aurrera egitea eskubideak bermatzeko aurre. Barkatu, luzatu naiz pixka bat, baina uste dut oso interesgarria dela. Eta oso aberasgarria izan dela benetan, ikuspegi oso ezberdinak izan diralako. No sé si... Ezakit... Bai? Sí? Bai. Lo que no tienes es... Ez duzu mikrofonorik orduan, bai, badaukazu. Eskerrik asko. Bueno, eguerdion. Gracias. Gizarte politikako aholkularia eta, bueno, lehenik eta behin eskerrik asko parte hartzeagatik eta zuen eguneko lana guztiagatik. Bueno, nos tocaba un poco cerrar. Istea tokatzen zaigu, Eusko Jaurlaritzatik, normalean topaketak antolatzen ditugunean beak tokitik beti bilatzen dugu ondorio batzuk ematea eta politikekin lotuta gaur ez dugu egingo bistakoak diren arrazoiengatik gobernu talde berriari egokituko zaio konektatzea aipatu duzuen guztiarekin datorren legaldiarekin diren politikekin. Hain zuzen ere, gustatuko litzaiguke ondorio gisa azpimarratzea konsensuak, adostasunak. Eta azpimarratu hainbat gauza. Diagnostikoaren ikuspegitik, elementu asko daude diagnostiko partekatu bat egiteko, hirugarren sektore sozialaren aldetikan ere bai, eta oinarri egokia da aurrera egiteko bestalde batetik. Uste dut ikuspegi aldetik elementu asko daudela konsensu baten parte izan daitekena. Hau da zer egin arlo honetan. Legea azpimarratu zuen adostasun gune izan da, eta gainera hirugarren sektoreari ere eskaini ditutunak eta eskerra honekoa gara horregatik. Eta bai, pixka bat ikuspegia, eskubideen pixkat ikuspegia eta politiken koherentzia. Hau da, neska mutilak protagonistak direla, beren bizitzen protagonistak, eta baita ere elementu horiek ematen dute partekatuz goazela, eta gainera uste dut eredu komunitario garrantzitsua dela. Hau da, Belenek azpimarratu ditun elementuak, eta orain Elsak ere aipatu du. Zer garrantzitsua den hurbiltasuna, tokikoa, parte hartzea, politiken jomuga diren pertsonek ere parte hartzea. Nik uste dut hori politika publikoen ezaugarriare badela. Eta, gero eta gehiago, lankidetza publiko soziala, sariaran egitea, eta eskerrik asko esperientzia hoie guztiak azaldu dizki guztuelako, mai gainean jarri dituzulako, lehen orduan ere bai oso aberatsak baitira, oso ikuspegi aberatsak baitute. Eta seguraski dagoela. La última subrayar la importancia. Azpimarratu nahi dut ze garrantzia duen arlo sozioedukatiboak. Nik uste dut gune egon bat dagoela, intersekzioa nagusi dela, eta osasuna, zerbitzu soziala, hezkuntza publikoa dena, soziala dena, bizirik dagoela, oso aberats, eta hemen dagoela gelditzeko. Ze gu gauden gizartean oso beharrezkoa baita. Eta hori da elementu garrantzitsu bat sendotuz joan dena, ibilbidea segurua duena, baina zarantzari gabe badakigu espazio eta gune horren protagonistak administrazio publikoak zaretela, ekimen sozialeko erakundeak, eta mila esker zuen lanagatik urte hauetan guztietan animo eta lan egin dezazuela gogoz merezi eta
Bueno, berriz ere eskarrik asko benetan danei, zauzada bada inbeste jende ukitzea bilduta, eskarrik asko parte hartzaile guztiei. Gogораzi bakarrik, folletoan daukazute hemen QR kode bat, hor da, galdetegi txiki bat betetzeko, ze gauza gustatu zaizkizuen, zeintzuk ez, eta horrela ikasten goaz, eta espero dugu 6. topaketan, urrengoan, inbeste jende elkartuar izatea. Bueno, eskarrik asko.